Ikimilikliklik kazetaritza taldetik. Etorri. Atretzo ikustiko dugu. Kaixo! Aiba, nola guau? Ez zaituzte ikusi. Ni Eneko Man naiz eta zuen nortzea. Kazetaritza taldea, noski. Ah, bai! Bueno, a ver, ni Eneko Man deitzen naiz, esan dudan bezala, eta ikimilikliklik musikalean ekongo naiz zuzenean, ez galdu. Oian, kaixo. Zertan gabiltza? Bueno, bestorio proba egiten ari gara. Eta aurre orduko hau. Etorri. Aioraren birraitona. Aioraren birraitona dugu hemen bertan. Eta zer gertatzen da historia, badakizu? Aiorak pentsatzen du ni didatela, baina ez da egia. Ze gauzak, benetan. Eta zimano, ze iritzi duzu horren inguruan? Musikalera etorri beharko duzuela, zer gertatzen den jakin ahal izateko. Bale, ikimilikliklik kazetaritza taldetik agur bero bat.